Kaixo, Goretti Etxegarai naiz, Euskal Herriko Unibertsitateko Informatika Fakultateko irakasle eta ikerlaria. Gaur egun, analisi matematikoa eta kalkulua irakasten ditut, eta ikerketa, robotika eta sistema autonomoen ikerketa taldean egiten dut, konkretuki ikasketa automatikoaren alorrean. Hau da, ordenagailuek beraien kabuz pentsatzen ikasteko teknikak garatzen ditugu. Lan hau aukeratu nuen alde batetik sormena garatzen zuen zerbait egin nahi nulako, eta ikerketak badu haunitz sortzetik, eta bertzetik egunerokoan jendearekin harremana eduki nahi nuelako, eta hau noski dozentziak ematen dit, mino ikerketan ere bereziki garrantzitsua da elkarlana eta sareak sortzea. Niri dagokidanez, betidanik gustatu izan zait bidaiatzea, eta gaur egun bereziki disfrutatzen ari naiz nire seme-alaba txikiei afizio hau transmititzez.